Horretan jarraitzen dugu, Ertzaintzaren egoitza nagusian, eta Javi, ondo esan duzu moduan, Eusko Jaurlaritzako lehendakari ordea eta segurtasun sailburua daukagu geugaz. Josu Erkoreka, egunon? Egunon, bai. Zelan zagoz? Ondo. Ertzaintzaren 40. urteurrenan inguruko ekitaldiak zelan doaz, beken izan zen, topaketa nagusia, orain dela aste batzuk, urteurren berezia zutzako be bai? Berezia da beti, horrelako urteurren borobiletan gogoeta bat egin behar izaten dalako, ezta? Nondik gatozen, zer egin dugun bien bitartean, zer hobetu daitkegun, eta hemendik aurrera zenolako norabidea hartu behar dugun, ezta? Eta ikuspuntu horretatik ez bakarrik ospakizunaren ikuspuntutik, ona dalako beti ospatzea, eta behin maila batera heldu ezkero hori aitortzea, eta horren inguruan ospakizuna egitea. Baita ere gogoeta eta hausnarketa bat egitea. Eta hori egiten gagoz. Hori egiten gagoz, eta ikuspuntu horretatik esan lehike urte emonkorra dela, positiboa dela, eta etorkizunere begira oinarri sendoak jarriko dauzkuzela. Aktualidadeari ebatu deitzegun, Bilboko ustezko hiltzailearen auziaz berba egin zendun atzo legebiltzarrean, gertakizun batzuk frogatutzat emon dira, baina frogatu beharreko beste asko dago zala esan zendun atzo. Auzi hau argitzeko zek dauko garrantzi gehien? Proba digitalek, proba fisikoek? Bueno, danak, apurat, denetarik dago, bai. Hau oso kasu konplexua da. Ikusten da, hor Euskadin ez ezik kasu honek adarrak dituela beste lurralde batzuetan bere, eta, delituaren ikuspuntutik baita ere arlo diferentetan jardun izan dela, heriotzak egon aldira, baina lapurretak baita ere, eta, karo, hori guztia multzo konplexua da, ikertzeko eta batez bere kontuan hartu behar da, auzitegi baten aurrean, olako espediente batekin zoazenean, auzitegiari froga zehatzak eta sendoak emon behar jagoz. Ez edo zer ezkeni. Bestela atzera botaten daudana eta zapuztuta izten dago espediente guztia. Eta horren erronka nagusia izaten da Ertzaintzarena, kasu honetan, ez da, gero fiskaltzak ere bere laguntza moten dago eta bere bultzada moten dago, baina Ertzaintzaren eskuetan dago maila emotea, maila lortzea, ala ez lortzea, eta egin beharreko ahalegin guztiak egin alizatea frogarik sendoenak bilatu alizateko, gero paileak arazorik eduki ez deizen, kondena bat egon behar badau, argi ikusi deizen benetan gauzak behar dan moduan frogatuta osala, ez da. Dinosunetik beste herrialde batzutako poliziak hartu monetan dabil Ertzaintza, auzi honen edapena norainokoa dan jakiteko edo hori zehazteko, koordinazio hori erreza izaten dabil eta frutuak emon lehik ez, epe ertainean? Bueno, koordinazioa beti da oso profesionala. Zan edot, koordinazioaren aurrean dabiltzanak profesionalak izaten dira, eskuartean daukiena zer dan ondo dakie, eta badakie beste gauza guztien gainetik dagoela hemen ahalegin partekatua gauzak argitzeko, delituak izan aldirenak argitzeko eta horien inguruko froga guztiak biltzeko. Hemen hainko-mainkorik ez da ibiltzen koordinazio lanetaz ari garenean, polizien artean batez bere olako trama deliktibo bat aurrean daukagunean. Orduan, alde horretatik, positiboa da, bideak begin da dagoz, koordinazioa polizien artean ez da gertatzen urtean behin. Gertatzen da, horretarako arrazoiak dagozan kasu guztietan. Eta Nafarroako Polizia Foralarekin hainbat arlo partekatu daukaguz eta hainbat kasutan egiten du koordinazio hori, mozoekin baita ere, eta zer esanik baita ere Polizia Nazionalarekin eta Guardia Zibilarekin, esate baterako droga sareak eta dagozenean Euskadin euren adarra daukienak, baina beste ingurutatik datozenak, hor alkarregaz jokatzea esaten da ezinbestekoa, benetan eraginkorrak esan alizateko, eta sare hipotetiko bat deuseztu alizateko. Honen horira, joan dan astean albiste bat eman gendun, eta gero entzule batek gainera itaun zuzena egiten euskun, hor tabernetan inspekzioak izan dira, futbol partiduen emisioak legezkoak ziran edo ez, ikuskatzeko, 60 bat tabernetan Bilbon antzadan ez atzeman dabez kasuak, eta galdetzen euskun Polizia Nazionala, albistea zen Polizia Nazionala ebilela horrek inspekzio horrek egiten. Eskumena eurena da? Holan galdera zuzena egiten euskun eta entzule batek.
Bueno, eskumena da, eurena bada, baina gurea ere bada. Zan edot hori, segun non eta zelan eta nok bultzatuta dagoen movimentu hori, eurek momentu honetan batean egin aldabe, horrelako ikerketa bat, ez da. Ez dakit zehatz mehatz zelan etorri den hori, baina baliteke epaile batek esate baterako bultzada emotea, horretarako jakinik, ligaren amaieran gauzala eta hor ikuskizun asko egongo direla eta ikuskizun asko horien artetik, askok eta askok, jabego intelektualari buruzko legeria urratzeko arriskua dagoela eta orduan horrako agindu bat emotea Polizia Nazionalaren kasurako. Ez dakit jatorria zein dan zehatz mehatz kasu honetan. Baina, hori beti izaten dugu. Ertzaintza polizia integrala da, baina ez da polizia bakarra. Bakarra ez da. Integrala da bai, baina bakarra ez. Horrek esan nahi du, arlori gehienetan, deliturik gehienetan gu gabiltzala hemen, baina poliziak ere bere funtzioak ditu, eta Guardia Zibilak ere bere funtzioak ditu, eta euren esparruaren barruan, estatutuak berak aitortzen dautzi esan funtzioak egin aldabez. Lehentxeago komentau duzu, polizia diferenten arteko lankidetza horretan, indarra eta alkarlana aldala sareak bertan bera izteko edo sareak topetako. Bilboko kasura bueltauta emoten dau, ustezko hiltzailea susmagarri nagusia, kartzelan dagoala, baina baztertu behar da, sare bateko kide izateko aukera hori? Galdera horrek ja sumarioari buruzko galderak dira, eta nik horri buruzko datu askorik ezin dut eman. Esan nahi dut, sekretupean dagoen ikerketa bat dago, eta gauza orokorrak hor zabalik dago, zabaldu dira, edatu dira, komunikabideak ere batzuk horretaz jabetu eta horren barri emondamenak, baina gu geuk ikerketaren aurrean gabiltzanok, horri buruzko datu gehiagirik ezin dugu emon, gaur-gaurkoz. Eta gero gauzak argitzen direnean eta bideratzen direnean, segurazki horri buruz gehiago jakingo da. Baina, en fin, ikerketa aurrera doa, ikerketa garantia guztierekin egiten gabiz, loturak ezarrita dagoz bai fiskaltzarekin, bai epaileekin eta bai esan doan moduan beste kidego polizial batzuekin, eta, en fin, nik orain eskatzen dudana da konfiantza, ertzaintzarengan konfiantza, horrelako kasuetan benetan arrakasta handiko polizia batalako, eta bigarrenez, lasai iztea lan egiten eta egin beharrekoak aurrera eroaten. Gaiz aldatuko dugu, itxaroten zendun, EH Bilduk Jaurlaritzagaz gai batzuetan azken aldion eukidaban sintonia hori, ez dakit iraupen luzekoa izango dela uste dozun edo? Bueno, ez da bateko kontua izan. Legealdiak aurrera eginala, EH Bildu beste talde parlamentario batzuk bere bai, baina bereiziki EH Bildu geroagota hurbilago egonda, gertuago egonda akordio zabal eta handietatik. Azken hilabeteetako estadistikari begiratzen badautxazue, zenolako akordio bat eta zemat akordio eta nortzuen arteko akordioak emon izan diran legebiltzarrean, astero egiten diren eztabaidatan, ikusiko duzue EH Bildu asko eta askotan dagoela, gehienetan dagoela. Gero, igual kaleko diskursua sarri askotan diferentea izango da, edo Jaurlaritzaren kontrakoa, edo kritikoa, baina adostasun asko eta askotan dago. Zergatik, eurek konturatu direlako, gizarteari eta kaleko jenteari erantzun egokiak emoteko euren beharrizanak erantzuteko orduan, akordioetan egon bidela. Eta erakundeetan, euren aldeko erabakiak hartzen diren momentuetan, garrantzitsua dela hor egotea, parte hartzea akordio horietan, eta erakusten ematea gizarteari, gizarteak kezkatu egiten gaituela alderdi politikok, eta alderdi politikoetatik alegina egiten dugula euren egoera, bizitza egoera eta asteroko bizitza hobetzeko. Eta garai batean radikaltasunak itxutu egiten ebezan eta zeben hori beharrizan hori ikusten, baina euren erabilgarritasuna azpimarratu gure dabe orain eta erakusten emon eurepe
baliogarriak direla eta lagungarriak direla jentearen bizitza hobetzen joateko. Eta ari horretatik etorri dira akordio gehienak azkenengoko hilabeteetan, eta azkenengoko asteotan izan ditugun akordio ja nabarmenagoak eta potoloagoak hor kokatu behar direla uste dut. Notiziaz taldeari astegoien honetan emon zeuntzan alkarrizketa baten esaten dozu, ezker abertzalearen gazteriaren barruan disidentzia puntu bat dagoala eta ertzaintzaren aurrean konfrontazioa bilatzen dela disidentzia hori zehazteko. Egoera horretan, zure ustez, nok urteten dau galtzaile? Gizarteak, zelako zalantzare barik. Bueno, nik baieztatu baino, berak egindako galdera bati erantzun eban. Berak esaten duztan, disidentzia dago, da nik esan duztan bai, gutak igunetik bai. Eta disidentzia horrek eskatu egiten zaitue, da nik, ertzantza moduan kezkatu disidentziak ikuspuntu politikotik ez. Disidentziak alderdi politiko guztietan daoz, eta gon aldira, eta gongo dira etorkizunean bezta. Orain, gure arreta eskatzen dagoena da, disidentzia horrek zein neurritan ekarri leiken, euren arteko lehia horretan, erakutsi alizatea edo nahi izatea, ertzantzarekin konfrontaziorik sendoena kalean daukazanak irabazten dauela euren arteko lehia hori, ezta? Osa, lehia horretan jartzea. Erakusten emoteko orduan, ertzantzarekin nik zupaino gehiago konfrontatzen dut, eta beraz, ni disidenteagoa naiz edo radikalagoa naiz, ezta? Ze horrek, joan etorri eskorra sortzen dauelako. Alperreko eta ez behar artifizialak, istilu artifizialak sortzen dituelako kalean. Horren galtzailea gizartea, bera, paketan elkarbizitza paketsua egon daitekeen lekuan, konfrontazio artifizialak bilatzen direlako, sarri askotan helburu bakar horrekin. Hau da, erakusten emoteko, talde batek besteak baino konfrontaziorako gaitasun gehiago eta prestutasun gehiago daukala, ezta? Benetan, sakonean konfrontazioareko arrazoi objektiborik ez dagoenean. Aurreko astean, eta eskumenen egutegiari jagokonez Aitor Estebanek gure irratian esaten euskun Sánchezen legegintzaldia amaitu orduko, behintzat transferentzi bat eskualdatzeko itxaropena berak badaukala. Legegintzaldiari geratzen jakon tarte honetan, ze eskumen lortzeko denporea dagoala esango zenke? Bueno, itxaropen ez da inoiz galtzen, eta Aitorrek hain itxaropentsu ikusten badukuntua, guzkara atzean geldituko. Gu aleginetan gabiz. Eta mai gainean momentu honetan besteak beste lau badabilz. Lau Eusko Jaurlaritzak Madrileri eskaini dautzi izanak, eta beste bat Madrilek berak proposatu dagoena, trenbideei buruzkoa, eta ondeino negoziatzen gabiltzana, negoziazio bideetan gabiltzana. Horrek bostok esan aldira momentu honetan lehenengoko postuetan dagozanak, eta nik esango neuke, lehenengo bat egotekotan, bost horien artetik bat esan beharko dela. Ikusiko dugu ez nahi zauzartzen ni esatera zein, ze homen negoziaketak bakotzak bere bidea hartzen dau, eta batek badaki aldez aurretik ze oztoporekin aurkitu aldan negoziaketa mailak. Baina bost horien artetik egon beharko litzatekela uste dute egotekotan, Aitorrek aipatzen dauan hori legealdea amaitu baino lehenago. Aitor Esteban aitatzen gabiz, eta Aitor Estebanek orain dela egun gitxi sintonia honetan eta programa honetan esaten euskun eneko handuesa ergelkeriak esaten dabilela azken aldion. Jaurlaritza osatzen daben bi alderdietako kiden tirabirak publiko egin dira, eneko handuesak be esan dau, Kongresuko Eusko Alderdi Jeltzalea, matrakea emoten dabilela azken aldion, eta Eusko Alderdi Jeltzalea bebai barkamena, gerrikako bombardaketagaitik barkamena eskatzeko horretan jarraitzen dauela tematuta. Jaurlaritzatik kanpo dagozan EAJ-ko eta PSE-ko kideen artean formak gehiago gorde beharko litzatekez? Bueno, nik ikasgairik ez dautxiet emango kanpokoei edo Jaurlaritzatik kanpo dagozen nahi zelan berbain behar daben eta euren arteko tratua ze modutara antolatu behar daben, ezta? Egia da, Eusko Alderdi Jeltzalearen eta Alderdi Sozialistaren arteko elkarlana ez dela gauzatzen bakarrik Eusko Jaurlaritzan. Eusko Jaurlaritzan koalizio bat daukagu, baina koalizio hori 3 foru aldundietan ezarrita dago eta hainbat udaletan ezarrita dago. Zan edot, gure arteko elkarlan dinamika oso edatua, zabala eta sakona da. Erakunderik gehienetan elkarlanean gabiltzalako, ezta?
Gu erakundeetan gauzanok ahalegin guztia egiten dugu, gure zeregina eskuartean daukagun horretan zentratzen. Eta gure zeregina da programa bat daukagu eta programa partekatu hori ahalik eta moduriko behenean kudeatzen. Eusko Jaurlaritzari dagokionez esan dezaket, orain arte, legealdia erdibidean dago gitxi asko, eta orain arte gure programaren ejekuzioa eta betetze bidea nahiko aurreratuta dagoela eta balantzea oso positiboa dela. Gero alderdi politikoen artean hortik haratago, hainkomaikoetan dabizala eta adierazpen batzuk eta besteak egiten dabizala, alderdiak dira, alderdiak esparru politikoan euren arteko tirabirak ere izan behar dabez, eta tirabira horien artean laguntasuna adierazpenak izango dira, baina noizbenka akuluak eta horrelakoak ere izango dira, baina gu programa baten kudeaketan gabiltzanok horrelakoetan ez gara sartzen eta ezin gara sartu, herritarren mesederako, herritarrak gugandik espera duabelako eraginkorrak izatea, batez bere gizartearen aurrean konprometitu gendun programa horren kudeaketan. Eta horretan zentratuta gabiltza eta horretan diardugu. Josu Erkoreka, eskerrik asko eta eskerrik asko zure lantalde guztiari Jurretako egoitza honetatik irratzaio berezi hau egiteko aukera eman duzkuzuelako eta erraztasun guztiape bai, eta beste behin geure mikrofonuetan presta gertu zaralako edozin galderari erantzuteko. Eskerrik asko zuei benetan, Ertzaintzari eskaintzen dautzazuen arretagatik.